Arratsalde on txoriene, ze modu zauze, galdera bat inbiotzue, da zuri bebai, zigo Iturri eta aprobetxaukot. Zein da zure plater tradizionalik gustokuena? Bueno... Ez da izango patata tortilla? Ba, hori esan behar, gure etxean astero jaten dan zerbait bada patata tortilla, bai. Eta nik uste dut etxe askotan inoiz faltatu ezin dan errezeta tradizionala. Hori da, errezeta tradizionala danez, gaur txorienera ekarri dotzuegu 3 patata tortilla apur bat desberdin. Nik 2 ingo ditut eta gero zigorrek errezeta laburrian ingo dut beste bat. Orduan, nik ekarri dutena da, bat betegarri batekin, gazta eta sobrasadakin, bai, holan betegarri bezala, eta gero beste bat ingotena da gixatua. Bai. Bai, holan saltzan, tortilla patata ingo, normal, eta gero sartuko saltza baten, kontako zelan ingoten. Venga. Lehenengo tipula Juliana eran moztukot eta suestitukot karamelizatu arte. Gero bitartian patata mandolina batekin fin moztukot eta tipulakin sartagin berrian frigitxukot. Nahasketan erdixakin bostarrautz sobrasada gazta, eta ingot tortilla patatia 2 aldetatik. Gero nahasketan beste erdixakin ingot patatortilla bat normala. Hori gorde ingot eta sartagin baten gizaturako tipula eta berakatza erregosiko itxut, irina txigortu, ardua salda gehitxu, loditu arte, eta azkenik gure patata tortilla hor sartukot. Eta 5 minututan egongo da gure patata tortilla gixatua eina. Eta gure afari merienda gaurkoa einda. Patata tortilla nik uste dut. Bueno, edo zein hortutan, bitu, gaina da gauza bat. Edo zein hortutan ondo sartzen den gauza da, hori arrazoia. Eta hotza edo beroa. Ze patata tortilla badago jende bat, bitu, nire bikotea nahiago du, urrengo egunean gehiago disfrutatzen du, zegu gehiago esan patata tortilla etxean iten dugunean, iten dugu. Haundia. Osa, erdia sobran geratzeko gutxiora era. Zuek asko zarieta. Baina erdia sobran geratzen da. Bai. Eta normali egun hortan, zenbat arrautzetakoa baina? 12 o 2 dozenakoa, horrelako. Hau baina handia izaten da. Eta hurrengo egunean, bikoteak bera ez dago, gehiago gustatzen zaitu, oskailuan hartuta, holan puntatxu bat eta moztu, eta hor hotza jatea, egunean bertan baina. Nik esan aukera nahiago dut patata tortilla bat egin berria, baina, bueno, hotza ere, erki sartzen da, eta edo zein hortutan, gozaltzeko, baskaltzeko, goizerdian, arratzaldi erdian, gauian, gau erdian. Edo zein ordutan sartzen da ondo. Nik etxian egisa esan, nire bikote eskakon ez gustaten, nik itxotena da olako sartagin txikitxo baten, niretako bakarrik. Eta orduan itxotu 2-3 arrautzetakoa. Eta, bueno, ez dut elkarbanatzen hori dauka, ona. Ez dozkala inoizek lapurtzen. Eta patata tortilla, hotza edo berua erantzun gotzut. Ze behitu. Baude batia ez? Hemen, kipulan abilen mosten hontan, batzuk esango da, zelan botatzen dutzazu tipula, ze batzun debatia izango da, tipulakin edo tipula barik. Baina, debate horretan hotza edo berua, nik nahi xaut hotza, ze taberna batzutan, igual egoten da epela, eta ez dut sartuko zut mikroin laban olan minututxo baten berotzeko, da nik beti, hori pentsetan jat, ja, lehortingo dago azkenean. Mikroin labian lehortingo dago. Bai, berri edo hotz. Baina berriz berotutan etako inoiz. Bai, guk egia esan urrengo egunean sobratzen bada ero 2 egunetara jaten badu, oskailutik pixka lehenago ataratzen dut, oskailuko hotz hori kentzeko, baina berotu ez du egiten, ordan bai lehortzen dala, egia da guk etxean gutxi ina jaten duela, hor beste mundua dago. Nik uste tipulakin ero tipularik gabe hori ez dago debatea, beti tipularekin, beste zerbait dalako, eskoaz, hortan eskara sartuko. Baina kontua da hori... Tipulakin izango zarez, zuek idatzi bai... Mesedez, tipularekin. Idatzi txoriene abildua eitb.eusera, zuek naixado zuen patata tortilla tipulakin edo tipulbarik. Nik irakurritxa daukata inkesta baten egin zabin inkesta bat, eta jende gehiago zan tipulakin naixan zauena, tipula barik baino. Horten, nik uste hori nire bat hortan nahi sartzen, ni sartzen naiz, bai, beti tipularekin nahi eta nahi ez, juten naizenen lagunekin da beti tipularekin, eta hori bai dago batzuik, gustatzen zaigela gutxi egin da, eta beste batzuik gehiago egin da. Baina, ni tipularena nik uste dut mesedez, eta zuek, nahi duzuen nahi datzi, Ez pentsau gero, egoten diolako, ez die lehiaketak, baina jende hartien egoten da, zein da Durangoko pintxo tortilla onena, da zein da... Mesoi berrikoa, hori Durangon dano da, kizu. Hori Durangokoa, baina getxon adibidez, esaten da, kaixo tabernakua dela tortillarik onena, ez? Bai. Eta tipul barik da.
tipula barik da. Eta mundu osen dako da, netako ez. Baina, mundu osoak esaten dau, hori dela hori. Bai, algortakua igual, bai. Bueno, patata tortillak ere, gu hemen bakizue historiakin eta gustatzen zaigoela ibiltzen, hemen, patata tortillakin erromatar garaira eskara joango, baina lehen idatzia behintzat, hemen Nafarroan daukau, 1817 urtean idatzi bat bialdu zuten Nafarroko korteetara, deitzen zen Memorial de Ratonera, bai, eta horre agertzen zen, esaten zuten, horre aldaraketa bat egiten zuten, ez? Nafarroko iparraldeko baserritarako emakumeak nolako sinatzen zuten eta hegoaldekoak, ez? Eta esaten zuten, hegoaldekoak aukera produktu gutxio izaten zutela, baina artistak zirela, ze arrautza gutxikin, 3 arrautzakin 5 laguneri jaten emateko gai zirela, eta patatari gai zirela arrautzai egiten ziotela tortilla bat eta botatzen ziotela patatala ero ogi birrindua. Eta horrekin, eta ja horrekin badago, idatzi bat, non hori erabiltzen zala. Orduan, artista zirela, gutxikin, sabel asko betetzen zutela. Eta gero beste teoria badago, baina hau beragonduagokoa da, hau karlistada juten gara, Zumalakarregirekin, eta hor esaten da, 2 teoria daude. Batek esaten du, Bilboko asedioa 1895 urtean, Tomas de Zumalakarregi ontzala etxe batean, da, etxeko Andreak ero ez bakarrik zeuskala patatak eta arrautzak. Eta horrekin patata tortilla eta gustatu zitzaiola eta berak esan zuela bere tropak horrekin elikatu behar zela, ze garrantzitsua zala. Baina beste idatzi batek, beste historio batek esaten du, bere etxean zegoen etxeko Andre batek, egun batean prestatu ziola tipula, patata eta arrautzarekin indako tortilla bat asko gustatu zitzaiola eta hortik zabaldu zela. Baina, esan dakoa, Nafarroan badago dagoeneko idatzita 1817 urtean, nola, patatakin eta arrautzakin indako zerbait jaten zutela. Beraz, esan geike, tortilla dala asmakizun euskaldun bat. Euskalduna, euneko eunean, bai. Hor, joaten dienean, niri grazia ematen duzta, ze joaten zarenean, Espainiatik eta bideietzen, eurek patata tortilla ditzen jake, tortilla espainola. Igual, tortilla euskalduna izan biko esan, ez? Hemen gue da? Guri, hosteleitzan teorian erakutsi ziguten, tortilla espainola dala borobila, baina zukin aldozu tortilla espainol bat txorizo zein dakoa, eta arrautzaz bakarrik, baina borobila bada, eta frantzesa, omeleta, hori dala luzenga bada. Zuk egin aldozu tortilla frantzesa bat patataskoa. Beraz formien da. Forma. Zuk hartzen baduzu eta egiten baduzu gaur egingo duzun, ez? Kipulak erregozi, gero patatak erregozi, arrautzak inaztu, baina borobila egin beharrean luzenga egiten baduzu, ez dakit, zagardotegian ateratzen dizuten moduko tortilla bat, hori izango zen patatasko tortilla frantzesa. Beitu. Guri hostele izan eakutzi ziguten, zuek zete hori daukazu ero zer idatzi, txoriena bildua ITV.eus. Niretako tortilla frantzesa betidanik, nire etxeko teorian. Beti izen da betegarrik etzaukana, hau da, arrautzak eta nire etxean perrexila. Arrautzak eta perrexila, eta gero betegarri xabazaukan, gazta tortilla. Tortilla frantzesa esan bakarrik arrautzak, gero gaztakin, gazta tortilla. Txoixokin, txoixo tortilla. Patatakin, patata tortilla. Eta, nik hemen patata tortilla eitzeko baduz modu desberdinak, ez? Nik lehengo eitxo dutena beti da tipula. Tipula Juliana eran mosten dut, olan fin, eta zuestitzen dut, hori, ondo marroixka egon arte, edo urre kolorekoa egon arte, eta bitxartian itxe dut patatak. Se gustatzen jat, tipulan zapore karamelizatu horrekin. Orduan hori, gutxinaka joeten ez eitzen, eta gero olixuakin, berdinan, neri gustatzen jat, kilore olioakin. Gero patatak hemen frikitzu diotelako, eta ez dutzalarako ematen besta zapore horan ahondirik. Beraz, niri horrekin gustatzen jat. Bakit ez tala, hori, igual jendiak erabiltzen dagoela berai gehiago oliba olio, baina, hemen. Eta gero bitartian joan zitzen tortilla gizaturako saltxia. Da saltza hau izango zen, azkenean, aragi bola batzuk itxen dozun moruen. Hori, saltzia, saltza marroixka hori. Orduan izango zen tipula, berakatza, hemen nahi badozue azena hori bota, piperren bat, nahi dozuna, eta gero, ardo txurixa, salda eta irina. Hau berezia izango da, geratu zaitezte gurekin, ze patata tortilla horrek,
Ikus dezagun. Bai, hori da. Bueno, esan. Pasako ez zu trapotxo bat? Trapu bai. Hemen, bakizue, gabeziak eta egoten dienean, jendea buruari ematen dio, eta gau edo zer asmatzeko gai da. Gerra Zibila garaian, patata tortilla egiteko, arrautzak gutxi zeuden, eta hor asmatu zuten, patatakin, irinarekin, esnearekin eta urarekin egindako patata tortilla. Nik gero aurreratuko dizuet. Errezeta moduen horrelako patata tortilla. Veganoa nire zei gustatzen deitzea, bai, bada veganoa, ez du arrautzarik erabiliko, baina gehien nik hau moldatzen dut, jakinda nire inguruan zenbat guraso dauzkadan, beraien seme-alabak arrautzari alergia diotenak, ez? Orduan, ingo dugu txitxirio irinarekin, garbantzu irinarekin ingo dugu patata tortilla, eta hori gaur jendeak uste du gaur egungo zerbait berria dela, baina, esaten izuna, Gerra Zibil garaian, arrautza eskazia zegoenez, itxen zuten olako zerbait, ez? Irina eta arrautza irina eta esnearekin indako tortilla. Nik entzun da daukatena, ez dakite zuek entzun duzuen bebai, jendeak itxen zara patata tortilla, baina bakarrik patatan asalakin. Hau da, igual, patatian barrukua erabiltzen zabien, eitzeko beste errezetan bat, holan gizatu edo egosita, eta gero asala hau frigitzen zan, holako chips moduko batzuk edo eitzeko, gaur egun bebai jatetxe batzutan eta ataratzen dabe holako asalak eta txigortuta azkenean aprobetxatzeko. Eta honekin itzen zela patata tortilla. Guk hemen asalan hemen ez daukago ohitura jateko. Ia da Euskal Herrian beti patata zuritu izan ditugula, baina patatan asala ondo garbituta badao, jangarria da, papas arrugaz, juten zarete zuetako asko Kanarietara, edan asalda guzti jaten dira. Patata frijituak juten zarete, hemendik kanpora Europan eta saltzen dizkizute, patata frijituak asalda guzti. Hor, garrantzitsua da asala ondo garbitzea eta kozinatzea, noski. Patata, bakizue, gordinek ezin da jan, asala ez da ere. Orduan, horrekin, lasai. Eta hemen variante pare bat ekarri izkizuet, hemendik kanpora patata tortilla jaten da, eta, horre Argentinan jaten dute erremolatxa espinaka eta tipularekin, egiten dute olako tortilla bat. Eta gero, gu Europatik eta ibili izan garenean, Suizan izan ginenean, bere lehen guzua ezagutu genuen. Rotia, azkenean dela, olako patatakin egiten duten opil bat bertan, baina arrautzarik ez dut erabiltzen. Orduan, nik ez da lehen guzua, ailea da, baina gehiago da olako patata txigorkiot, txorien egin izan dugula, patata berrinduta. Pentsatzen bozu, horrautza eta patatia, eta tipula jartzen botzazu, mundu osuan dauz, ez? Eta orduan, egisa da, joaten zaren herrialdetara, einzeikela olako gauzak. Nik niri bidaiatzi asko gustatzen jatenez, eta leku desberdeitan bizi izan nazenez, patata tortilla da gauza bat, kozina useikena edozei pertsonari. Orduan da, edozein lekutan... Eta dane gustatzeiak, ni gustatzen izango desola, ez? Bakizu ze pasatzen da, behitxu, nire bezeruak eta etorten dienean Bilbora, pasiatzen eta holan, nik erotu dutze gainera, taberna honetara, ez, tortilla patata gozua itxen dauen lekutara. Eta, igual, ahosapaia daukie, oitxuta beste zapore batzutara, eta patata tortilla pentsatzen jake, sosua, ez daukala golan, bakitzu, Amerikarrak eta, nik eixen baditxo eta estatu batuetako jendean dako, horre ikusten dako, gero ikusten da bezien honek, bizi betegarri pila batekin da, ukitzen dauela, txaka, eta gero urdai espikua, eta letxuia, eta tomatia, eta horrek ustetan jakie, baina hola, normala, nerako dela, dauen gauzarik goxuena, eta ez jakola gehigarririk jarri bier, ez da usetan, hori da, nire gixe gustetan da, baina kanpuen, gustetan gakeolan, zapore... Nik lan egin nuen Argentinar batekin, dari gustatzen zilean hartuta, maonesakin igusten zion toki guztietatik, eta hor, alezita niri momentuan etortzen zaigu Pulp Fiction, eta Pulp Fictionen esaera hori da, nola, Belgikan patata frijitua maonesarekin da, las vayan en esa mierda, no sé qué, maonesarekin, es que benetan, patata tortilla, bera bakarrik goxua. Patata frijituak maionesakin, kontuz, Zer? Zuero horren aldekoa da? Nei nahiko belga naiz. Bilbao. Asuntu horkan. Entzun diozu, ez? Vale. Patata tortilla ez, patata frijituak. Bai, berdin zait. A ber, maionesa mundu guztia daki bakarri dela ensaladia dako. Hortako asmatu zan.
errusiarren saladia egiteko. Ikusiko zu, urrengo aldizan ikusten batzutenean zu juergan da olako txerri burger baten, jaten olako saltxitxa bat ogitardian da maionesa botaten. Nik ez di botako hori ez. Atarako zu sati hau. Ketxupatani botako diot, baina hori ez. Bueno, nik lehiaketetan da, patata tortilla lehiaketak Euskal Herrian, nik uste dut herri guztietan egin direla o egiten direla oraindik. Eta, bueno, guri olakoetan, tokatu izan zaigu behin baino gehiagotan, jutea epaimaikide, ez? Eta azken urteotan, da, nik esango dut, agian, niretzako, gehien aurkezten direna Bilbo izango da agian, 500 tortilla baino gehiago aurkezten direlako. 500? 500 tortilla baino gehiago. Ez tozu danak probauko baina. Ez, taldeka banatzen gara, epaimaikide pila bat egoten gara, taldeka banatzen gara, talde bakoitzak finalera pasatzen du bat, bi ero bat ere ez, Zegor azkenean, daneti da. Txoine, zigor, utzik kontatzen gauza, errezetiana, bai, mandolineekin, orduan, nire gustatzen jate itxia, lehengo, esan dut zuten moruan, tipula, marroiska egon arte, eta gero patatak, gustatzen jate itzia, xafla fin-finetan, mandolineekin itxin dutenean, eta hori ondo frigitzeko. Ze, finak izaten diesenien, ondo frigitzen dabe. Batzuk gustatzen gake laukitan, beste batzuk jolan satia ondixetan, hori etxe bakoitzian itxen dozuen moruan, ondo egongo da. Baina, gomendatzen dut eta probatzia, oso kurruskari geratzen dira, da gero oso fin. Nik fin mozten ditu, baina labanarekin, etxean hartzen ditut, erditik, gero beste bat, eta fin, hemen indu mundua. Bai, bitxu. Olako fin nahi ditut. Vale, oso ondo. Baina, labanakin bet, trebesia ukitzen bozue igual, moztu zeike olako fin. Bueno, Bilboko jaietan da, azken urtetan, nik, ala ere ez da hemen aipatu izan duen, enaiz horren oso salea. Bueno, irabazi dutena beti dira, horrelako patata tortilla lodiak, eta da, gaina geruzak oso ondo ikusten dira. Mozten duzunean erditik, ikusten da, goikaldea eta bekaldea, holan, kozinatuta, ero pixkatein da, eta barrena... Moztu inaz, mandoliakin, kontu zaibile izadi, dauka olako gaiu bat. Hau, ensaiatuta geneukan erakusteko gero nola erabili behar dan hori beti bai ero, bai, Bai. Hortarako zan. Hau itxen bozue, askoz behobeto, eta ez jakutzue, Patricia Bitelin berdine pasako. Hemen gorde. Zahartu, eta horta. Bai. Bueno, zigor hori, kontauko zu gero nahi badozu, behitxu, inbidoguna da, nik jaraitzuko hemen patatakin joango naz saurixa garbitzera, eta hau, inbidoguna, gero etorten garenean, baukikoia patatak frigitxuta. Da, hola nekilore olian sartu, frigitxu, eta segitxuan gatoz. Bueno, hau ya, badoia, hemen abin lesioa errekuperatzen. Inputs. Eskara poliklinika hemen gertu daukagula, eta residentzia, eta danak eta horrekun gara. Bueno, kamilan. Ez tozta zuen birputz edo musu bat eman edo? Zelako kide txarra. Bueno. A ver, zein behar duzu, Patricia. Jarrai dezagun hemen dize. Venga, medikutara eskareziko jolasten da. Ez, mesedez. Zer izainak badauzkagu hor bolondrez batzuk eta ez munduko aproposenak. Zukalda eta zailo honetan, zertaz jarraitu behar dugu? Patata tortilla. Hemen daukau, patata tipula suestitzen, hemen daukau berakatza eta tipula suestituta, bixak, eta bitartian honei, gehitxuko zau irina, koiarakada bat, eta hau txigortzen danean, hori saltza bat bezala, honei gero gehitxuko zau, ardaua, eta salda. Eta bitartien joango gara tortillaia eitzen. Orduan, konta bizinun lehen... Patata tortilla txapelketetan zeintzuk irazten duten. Esaten egin izan, lodiak gainetik eta betik egin da, eta erdia xamurra. Ni naiz betiko tortillan salea gehiago. Patata tortilla gutxi egin da, baina fina. Lodi horiek, bai, gozoa daude, baina niri gehiagi ez diate zer esaten. Eta betikoak fina ni hori gustatzen zaizkit. Eta gutxi egin da. Zer gertatzen da? Jatetxeetan da, hortaragoaz, gaur egun teorian ez, legez, debekatuta dago, arrautza freskoekin egindako... Bai, jatetxeetan atan ez? Jatetxe guztietan, denetan, jatetxeetan, janariak ematen dituzten toki guztietan, ETB-ko sukaldean, ospitalekoan, eskoletakoan, tabernetan, debekatuta dago. Patata tortilla, zuk egin alduzu parkatu, ez dago debekatuta. Baina egin behar duzu, 75 gradu baino gehiagotan. Orduan, zuk sonda bat baldin badukazu.
eta barrena erdia 75 gradu baino gehiago badao, hori arrautza normalakin egin alduzu. Ze gertatzen da? Zuringoa 65 gradutara egiten dela, eta gorringoa 70 gradutara. Zer esan nahi du horrekin? Zuk patata jatetxe batean ezin duzula zerbitzatu arrautzakin indako tortilla patata xamur bat. Ingo zenuke, jendeak ezagutzen duena lehorra, gehiegi egina. Nik ez dugura inobez salatzea hemendik, Baina nik ezagutzen dut tabernak, itxendabenak, patata tortilla oran lehorra estana. Bai. Osa, hori. Eta webina erabili barik, arrautza likido erabili gabe, arrautzarekin. Leku bat ezagutzen dut, koiarakin jan leikela, tortilla. Bai. Eta nik badakit leku horretan arrautza erabiltzen. Bale, berez, juten bada hori, sanidadia eta salatu inaldute, eta hartu, eta izun bajarri jatetxe hori. Taberna horri. Horregatik ez dut esango inoiz izena. Beguk hemen txorienen, guretako danez, eta danez azkenean errezta bat einzeikena etxien, ingo arrautzekin. Nik hau txikixain bioten ez, egin gote holan bit txiki gero egin got beste bat taldian dako, baina lau arrautzetakoa egin biot. Batzuk eta botatza dotzie txorrota bat, esne, edo botatza dotzie igual lau arrautz oso eta bi gorringo, itxeko horre azkenean jendeak daukan trukuak, itxeko tortilla baskoz be xuauia, bai. Bueno, hor garrantzitsua da patata eta arrautzan arteko neurria, zenbat batetik bestetik, bai. Eta gero norberaren eskua. Eta esan dakoa, webina erabiltzen baduzue, hori azkenian da, ekiditeko salmonelosia, baina, nik gaur egun egia da kasu, gero, lehen, garai batean neiko entzuten ziren, baina gaur egun, Madrilen duela ia zero uste dut, 40 pertsonera egon ziren kutsatuta, jatetxe batean, patata tortilla salmonelosiarekin janda, eta gaina bi aurrak izan ziren, da itxin behar izan zute uste dut. Baina berez, gaur egun, arrautza ere webina erabili behar dute, eta nik enuk eskua jarriko zutan esateko ea asmatuko nekoen. Webinarekin ero arrautzarekin inda dauen tortilla. Beitu, nik eman sostenolako notizia bat, nik batxiergoa inauen almen ikastolan, atxabalta eta eskoitza artian, eta amaiketakoan, sukaldera joaten zinen, eta atalatzen zuten olako pintxo batzuk, pintxo batzu zila olako ondixak ogitarteko erdi, da izaten ziren patata tortillanak. Eta gero hortik, igual, urte batera edo nila hori, egunero jaten da, gainera. Eta nire amak esan zuztan, hori bakitzu itxen dauen. Eta kontau zuztan, eta erakutzi zuztan, eta enauen antzematen zala, amasei urte naukan, baina ez dut horrezkero ez dakit proau duten tortilla patatai webinakin. Tabernetan da jatetxetan arrautzak erabili aldituzte, bai erabili aldituzte egosita, erabili aldituzte, kremak ero horrela egitekoa, baina horretanak kozinatu iten direlako, eta 75 gradu baino gehiago hartzen dituztelako. Gauza bakarra dago, ez dituenak 75 graduak hartzen da arrautzarekin zerbitzatzen dutena. Zer? Arrautza frigituaren gorringoak, arrautza frigitu egiten duzunean, ez ditu temperatura hori ez du hartzen, baina momentuan jateko zerbait da. Azkenean, patata tortilla bat, egin berri jaten baduzu naiz eta gutxi egin da egon darrautzakin, horrek ez dauk arriskurik. Ze egiten du jendea? Patata tortilla egiten du, usten du mai gainean, eta han barruan daude, eta 25 gradutara, xomorro guztia dantzan, akelarrean, eta 4 ordutara jaten du, eta... Eta gero pasatzen egin gauzak. Errezetiak ingoiaz. Lehengo, bi tortilla egin ditzugunez, nik zatitxut, hemen 4 arrautz jara ditut, eta hemen beste 4. Eta ointxe joango gara patatak gehitzen. Bat, ingou normala, lehen esan dutzueten bezala, ze hori joango da gixatua, eta bestiei botakotzau sobrasada eta gazta. Nik aukeratu dutena da, bri gazta hau, azkenean, hori gero barrutik zabaltzotenean ikusiko zuen zelako krematxua dan, eta berez ingou saltzia orduan. Ardaua botakotzau. Eta saldia, eta hau joango da, kosinatzen gutxinaka. Gero, nola, zer patata tortilla betia izango da, nahastuta dana jungo dela, ez? Ez da izan hori, geruza bat, ero hori ez, ez? Geruzaka ez, horan? Ez, geruzaka ez, hori jungo da, ontxe kontatzen. Bale, hor nahastuko dituzu patatak, eta sobrasada eta gazta dana, Hori da, ontxe, sartuko temen patatak, sobrasada eta gazta ez, bakarrik sobrasadia. Bale. Sobrasadia, ez dakit probatu duzuen da, hau, txoixo pate bat edo izango zen, holan gauzarik antzerakuena. Ez dakit probatu duzuen inoiz, baina... Mallorcakoa da, sobrasada. Bai, Mallorcakoa da oso tipikoa, eta dauka puntu
azido bat, edo. Bai, bixi puntu bat badauka, bai. Bueno, gustora doia. Bestela, txoixua holan zatitan jarri da jazta. Hemen ingotu dena, patatan, eta hau erdixa. Ikusten dozue, zelako koloria daukan ja, honek tipulak, patata frijituak eta danak. Berez, honen erdixa. Bai, barrura. Barrura. Eta gero hor, gazta pusketak esan duzu, ero. Sobra esan, ez dakit nino, egia da, tipikoa dira, nola, gazta, urdaiazpiko gozia. Gazta eta urdaiazpikoa, eta ontxe Instagramen bebai oso ospetsua da, bat, itxen dabena boiurrakin. Boiurra saltzen dago lako potetxotan kremiakin, itxen dabe, hau, eta honei bertan bota koiarada bat, boiur, eta gero honekin itxen da. Bueno, koiaratxo bat, hemendik. Hau, baina hau, ez da pikantia, orduan, igual, urtzanten oliba pikantia hau gaineko, Eta ez zitzaion gaixieto. Gero botako txau. Orduan, eta hau joango gara, hola, gutxinaka. Txak, nazten, bale. Nazten. Bueno, lehen Juliana erataz, da gaur Juliana erataz, beto, hemen hainbat aldiz hitz egiten dugu, kipula Juliana era moztuko dugu, hor, bueno, ostela itzan azten ganean, lehengo mailan, lehengo azten jartzen gaituzte, egun guztia labanarekin, da barazkiak eta mozten, da, porruak, ez da, xerratan, ero ilargi erditan, ero Julianan, eta kipula berdina, Brunua zeran, txiki, Juliana eran, haundian, bueno, Juliana da, azkenean, beti ikusten duzuen hori, da, erditi moztu beti garrantzitsua oinarri bat eitea, bestela kipula dantza iten dau, horrela ja hau estoa inora, eta gero da, hau da Juliana izango zen, eta Juliana, balio dugu, patata tortilla bat eiteko, saltza bat eiteko, ensalada bat botatzeko, eta, bueno, guk, sukaldean iten du gaina, banatzen ditu Juliana fina, ero Juliana lodia. Segun zertarako izan badan, fina hoa mozten duzu, eta fina hoakin losten duzu askarrago kozinatzea, baina, zai, piper bete batzu makaia hoakin, nik ite ditut makaia hoa pilpilien, eta ero olako Juliana fin bat ekipulana ondo erregosita piper berdeakin, eta hori barruan sartzen zu makaia hoakin batea, eta zora garria. Garrantzitsua, atxamarrak ondo jartzea. Atzatzelak eta barrurantza, eta labana... Bestela hau pasako jatzu eta etzako... Bai, hori hemen inobeziko meni. Eta, bueno, hori sukaldariak eta askotan moztutzen gara, ez pentsa sukaldariak ez garela mozten, orduan kontu zibili poliki hartu zuen denbora, baina batez ere, labana zorroztuta izan. Ze, sukalde batean dauen gaiusarik garrantzitsuena, ero arriskutsuena barkatu, da laban kamutz bat. Labana kamutza badago, indarra pila bat ingo dio barazkiari, barazki ez du moztuko, baina zuen atzamarra ondo moztuko da. Moztu ingo du. Orduan, laban bat zorrotza baldin badago, negar gutxi egingo duzu, sekipulak botatzen duen ur gutxia botako du, orduan, eta gainera ez zarete moztuko, ero, bueno, bai, moztu inaltza ete. Baina arriskutsua da laban kamutza. Bueno, gure bigarren tortilla patatia bai, hemendik daukau. Bai? Prest. Eitxeko. Oso. Eta txiki hau izango da niretzako? Kenduko zau. Txiki hau izango da, gero banatzeko. Zuk esan dozu etxean itxen dezula 12 arrautzetakoa. Nik eta dut txikixa itxeotan, normalien orduan neurrixa daukat arrabauta, txikixa bien, txikixari, hori da. Eta oain dator, bueltaren mundua. Buelta emateana, zuk airean ematen dizu ez, Patri, 3 buelta. Noski baiet. Ointxa ingo probia. Hor badaude gaur egun saltzen dituzte gailuak, tapa bereziak eta horri buelta emateko. Ez da gizet, danak etxean daukate plater bat espreski hortarako dana. Bai, nik badaukat olako tapa bat silikonezkoa dela, da, holan zabala, eta dauka olako, heldu leku bat holan bor. Bai, eusteko holan leku bat, eta horrekin oso ondo ematen da. Platerakin, ikusiko, geratu zaitezte, hemen. Txorienen. Platerakin truko hon bada, plateran gero ondo irristatzeko olio pixkat ematea. Olio pixkat igurtzi platerari, eta gero buelta ematen diozen zebatzutan, hasten zaite honean da, geldi itxatzita geratzen da. Bueno, erabilizazue, garrantzitsua, olio pixkat eman, batzuk urraekin. Honei bakarrik, erdixa gaitxu dotzat. Biteli, hau da zure tamaino etxekoa? Ez, erdixa bakarrik gaitxu dotzat, gero gazta, eta gero beste erdixa. Eta holan gazta geratuko da erdixan, da zabaltzen dugunean, egingo dau hori. Joango da urtuta. Orduan, hau izango da tamaina politxu bat, Rasiokoa. Bai, rasiokoa, edo 2 pertsonan dako beba igual. Ez dakigu. Ze pentsatzen duzue. Holan, erditxik moztuta da entzaladatxo batekin,
Vale, ensalada tartean badao, lodia da, egia da, tamainan lodia dela, orduan nik uste dut. Dau joango gara, gutxinaka kosinatzen da gero. Listo dauenean, noiz jakiten daun horbaitzek, hau listo dauen edo ez. Zubakatzu lan trukorik. Edo eskatzen dut. Nik ezberdin iten du. Nik patata tortilla bai, behera bat ezberdin. Orduan, nik egia da, nik hartu eta zeituan muitzen du pila bat olan, buelta askarrak, orduan, xamur geratzen da, baina erdin da, eta zeituan buelta ematen dio. Osa, oso askar, orduan, ez dutzi ditxauen behar. Hemen ezberdina da, orduan, temperaturakin, pixkat, bajua horekin jolastu behar duzu, barrutik joateko egiten, baina gehiagi ez. Hemen ez gauz inungo tabernatan, eta... Ja, baina gero bestela jario korreko geratuko zeizu, buelta ematean. Hori, niri tortilla beti gustatzen gat koiarakin jatia. Koiarakin? Bai, zuz ez da, tortilla lehor salia edo tortilla holan xamur salia. Nik inda dukat, patata tortilla beti hori hartzakek zeukan reseta bat. Bai. Zala, patata tortilla bat egiten du, xamurra, gutxi inda, oso gutxi inda hartu. Gero irabia gaioakin pasau, eta gero plantxan egin opiltxoak. Abetu. Hortik ataratako gaio, hortik opiltxoak. Oli horik ez dizun mongo? Venga, kopixako probatu zazu, honek dauzkazkenian koska hauek. Hori, oin hartu eskoekin pixkatimon. Probatu. Eta, oin, a ber, zamborrak erorako torrotototototolako jarri behar da. A ber, soinu berezi bat. Gero esatu dut turra eta Espainiako itzulia, eta itzuli garrantzitsua hau da, polita, txirrindela itza ondo da, baina... Zelako presioa. Txalo beroa! Ondo, Viteli! Da ointxe, hori ez, basiliskon asko hauko jara honekin. Txukundu, ertzak sartakinera sartu, eta niri oin bai gustatzen gatelia momentuan bertan ataratzia. Vale. Ze gustatzen gat, gutxien da egotea, ez? Orduan, alde batetik, itxendot minutu pare batetik, hori da, hemen atarako. Eta gero ikusiko zelan geratzen dan, barrutik urtuta. Bitxartian, igual joango naz tortilla hau eitzen, eta gero azken momentuan sartuko gisatura ze. Bestia zer da, eitea tortilla eta hemen sartzea saltza? Tortilla bat itxia, hau normala, da gero saltzean sartzea. Etorriko garaia, bixak prest aukin ja. Hau hemen utziko gerorako. Holan joeteko beruekin da gazta urtzen. Jarri nigandik urrutia bat espada, Ez zitzu zabaldu, Eta ontsa ingo bestia. Bigarrena. Orduan bestia bai, normal. Vale. Sobrasada zein sartu dut ezo, Patri? Gorrixa da nahi. Bale. Hau ez. Areraka gazta eta sobrasada. Horre gazta eta sobrasada. Nasketa eukin da barrautza, bale, eta ero gazta pusketa, bale. Hori da. Eta biztamozan tortilla normala, gehi, gero hor gixauan sartzea, saltzarik. Hori da, holan perrexi apurtxo batekin, bebai, sartuko zau. Eta bitxartian, hau itxendan bitartean, nahi dozu gazta apurtxo bat. Bai, eta bitartean kontatu aldizut, duela, betu, oina, atara dutela berriro, ia 1 urte, bete dituen liburu bat, Petra Labordak idatzitakoa, sukaldaria, Hondarribiko emakumea, eta 1929an argitaratu zuen, eta, oin hartu dute, eta berriro edizio berri bat atara dute. Berez, Juliana igual ez duzu ezagutzen, baina Petra ezagutzeko, bai, aukera daukotzue, ze emakumeak sukalde munduan, ez? Batez be, 20. mende hasieran izan ziren, isilpian, baina emakume baliogarri pila bat dauz, eta euren artean, geure Petra. Bera, hau, Hondarribin Markinea baserrian jaio zen, 1860 urtean, eta 1880an jajuntzan Madrilera, eta, ibili zanango, esaten da, goi alkurniarekin eta beraien dako sukaldean lanean. Baita, Euskal Herria gero buelta usan, zabaldu zen bere jatetxe da, Irunen ematen zaben sukadaritza klaseak, eta nik Zigor Iturritan klaseak jarraitze ditut, eta ikusi hemen, zera zabaldu dutenez olixua platerian, honeia, buelta emoteko. Egia, uste dute liburu hau hortik da, torrela, pixkat, hor klase horiek ematen zituen hortik ataratako errezetak eroi direla, eta, zuk esan duzuna, berak aukera izan zuen, sukaldaria undiekin laniteko aukera izan zuen, eta bere jatetxea montatu, eta liburua. Beraz, aukera baldin badaukazu liburu hori lortzeko, Petra Laborda. Cocinando con Petra Laborda. Hondarribitarra. Eta hemen, Zigor Iturritan trukuekin kosinatzen guztau jatai hau olixua ematia platerei, ze ondo labantzen da, azkenean tortilla ondo itxen da. Orduan, alde batetatik, eina eta beste alde batetik 30 segundu bakarrik.
Hau, ona botako igual zuzenin, ja. Bai, eta gero hori da, nun zerbitzatu... Hemen 3 platerrata izkizuten, hauzi. Ikustu dut. Petra, a ber, zuk esan. Eskerrik asko aukeriagatik, beitu. Hau, ona. Sartuko, perrexi apurtxo bat. Lan politxe itxeko. Hemen txorienen patata tortilla berezien egin genduna, etorri ziren da hemen ardoarekin egin genduen, Ardotan da beratutako, bai, ardo gorritan eta beratutako patata tortilla egin genduen, berezia. Eta esnearekin indakoa oso xamurra geratzen da, benetan. Eta irinarekin. Saldia botako zau gainetik, eta bitxu. Hau hona gonbida, Igual hau lehorra itxen bozue hobeto, zeholan mostendo zuenian. Lehorra sekula, ez. A ber, ja horrarte heldu gara, Patri. Patata tortilla izan behar da, kipularekin eta gutxi egin da. Bakoitzak intzazue, nahi duzuen gustora. Bueno, momentuz, gure txorienetarrei erakutziko zuegu, gure patata tortilla betea sobrasada da gaztakin. Ontxe, probatzeko ordea, lehenengo mosteko ordua. Mostezagun, a ber, hemen zumen bat. Gazta atarako zan nolan urtuta. Bai, nik uste bero heldu behar izan zaio. Bueno. Hemen txe, pintxotxo bat. Ontxe jateko gero argazkirako jarriko dotore. Etxo hemen ikusten da gazta. Eta hemen bakoitzan nahi du zuen gazta, Bakizue... Hau, betxo, hemen di jango da gero pintxorako egin gau. Hemen getxon badaue taberna bat, da izan dela Galea, taberna, areetan. Eta han itxen dotzue, tortilla ikusten dozu barran, baina eskatzen dozunean, ez dotzu zerbitzatzen, eske ontxe berri atara da, orduan, ordu erdi itxen biozu, ze oso, ataratzen daue, como likido. Bai. Eta orduan, itxen biozu. Baina, eta ordu erdi itxaten do jentiek? Bai. Zelan? Oso, nego, marko. Honen moduko ona badao, merezi du ordu erdi itxoite. Hartu gazta apurtxo batekin. Eta ointxe gatoz, beste tortilla batekin, eta hau, prauko batzaldien, ez? Bueno. Barazki jaleok, arrautzari alergia diozuenok, hemen dago zuen patata tortilla arrautza gabe. Bai, bitxia da, benetan, baina probatu zazue, ez da, benetan goxua geratzen dela. Nola egingo dugu? Sigitu ditut kipula, patata, baratxuria ere botatzen dionik, eta erregozi ditut oliotan. Gero atera, kendu diot oliba guztioa, eta oin zer ingo dugu? Txitsiri irina eta ura nahasi, horrek horrelako arrautza testura hartuko du, patata horra botako dugu, nasketa berdina ingo du, gatza piperbeltz pixka nahi izan ezkero, eta sartagiti pasatu, eta listo. Hori bai ala bai, lehorra izan bida. Osa, ez lehorra, baina ez dindu zaukeratu likidoa edo lehorra, ze irina eta uran arteko... Bai, gera, utzian dozu pixka krematxua, Bai. Ez da berdina, baina testurak ez daukaz ikusirik. Probatzeko gogua daukaz, ez dut sekula proba bolako patata tortilla veganorik, ikusi dut, noiz baitxitzen dela olako... Bai. Hori veganoen arrautza, ez, deitzen jako olako tempuraketa itxeko erabiltzen dago, bai. Bai, tempurak hori da. Baina ez, bitu. Bai, egia da, nik, lehen aldia ustut txorienen probatu nola, eta ordundik, esaten nizuena, guk kuadrillan dauzkagu orain bertan, 2 aur, ezin dutenak arrautzarik hartu, orduan, beraiek patata tortilla jan nahi dute, eta aukera hau erakutsi nien, gustatu zitzaien. Eta testuria da, arrautzana edo apurra likidoa. Koloria, ikusten bauzu, berdina da. Bai. Zuk, hau, esan gabe, patata ikusten duzu norbait, zukaldera sartu, patata batzuk egin da holan. Eta edo hemen horrela nazten, eta esan gabe, zer, patata tortilla gaur? Bai. Bai, patata tortilla tingu du, baina arrautza da, Bueno, veganuen hildo honetatik joaten bagara, ez dakit ezagutzen duzun, ez dakit zure kuadria konbat edo hortik dabilen, Grasser izeneko aplikazio bat, mobiko aplikazio bat da, ligatzeko. Tinder eta olako asko dauzen moruen, badau bat, Grasser daitzen dana, eta orduan da, bakarrik ezagutzeko bikote bat, vegano izan daixela. Ara? Zezaten daue, igual,
zure bizitza estilua berdina izaten bada, askoz be erresagoa da pertsona horrekin konektatzea, ez? Eta orduan, aplikazio horrek egin dau ikerketa bat, eta esaten daue 170ak zailtasunak aukitze ditxula, ezagutzen badau pertsona bat, eta espada veganua. Zu adibidez, vegano izaten bazara, ezagutzen oso bikote bat, eta hori, azkenean, aragi jali izaten bada. Badauka zentzua, ez? Azkenean, hombre, nahi dut esan, ni nire bikotea barazki jale egiten bada, vegano egiten bada, bueno, baina azkenean nahi eta nahi ez, janariak moldatu inbar dira, gauza batzuk elkarrekin jana dituzue, baina beste pila bat ez. Eta vegano izatea bada filosofia bat baita, ez da bakarrik ez jatea aragia, baizik eta ez da larruri janztea, gauza pila bat, txampuak eta behiratu, animali tratu txarrik edestinak erabiltzen, dena, ez? Orduan, bueno, ez da, gaizki, aplikazioa. Ni probatu iten du beti, gatza ero behar duen ero. Eta bihar dau? Ez, dauka, ondo. Eta oin, prozedura berdina izango da, nik. Ez dizuete erakutsiko patata tortilla egiten orain. Hemen zu bizian jarri, olio tanta bat, sartai ona, garrantzitsua sartai ona izatea. Baina nik uste gaur egon sartai gehienak ez dira itxasten. Ego zure trukua baina hori... Zein? Olixua botatzia platerera, da buelti emoteko... Noski, hori beti. Ero uraekin, uraekin, urberoarekin egiten dut. Hori bai, hemen jendeak esan du, patata tortilla lehen esan du, ez da zenbat ordu hor, nik ondartzara eraman izan du jandut, eta ez zaite zer gertatu. Hori noiz gertatzen da, oskolean salmonellosia egoten bada, arrautza horrek eramaten badu, orduan gertatzen da bakarrik. Arrautzak garbi oten dira bat, beti, baina batu gertatu alda hori izate. Orduan, kasu horietan bakarrik, Bueno, orduan, hau, beroa, botatzen dut, gure, patata tortilla berezia, nik, buelta batzuk emate izkiot, errela pixkakoa jatu iten dut, egin iten dut. Da hori, arrautzakin itxen dozu nien arrautzakin beti, orduan buelta eman alko nioke honi. Arrautzakin ez dut itxan behar barrena pixkateiteko, geratzen da horrela krematxu, hori iten duanean. Zigorrekin patata tortillak itxen, holan truko desberdinekin. Bueno, gero airean botako dugu, zer esaten du jendea. Eta apurtzen bada... Taldekideak esaten du baiet. Bota baiet. Bueno, gero beste truko bat, askatzeko. Geratu, beldurra baukazu ero itxatzi bada, holan, golpe lehor bat. Golpe lehorrek egiten du askatzea. Orduan. Tak? Oso itxusia, ez? Oso itxusia, Olio tanta bat. Oso politxa ez da, a ver. Gero gainetik jarriko zaulen epe duzu maionezia gainetu da. Hori da, maionezia. Maionezia veganoa. Biteli. Baina ni benetan... Sojakin egin dako laktonesa bat? Argentinarronek, baina bainatu iten zuen, Dana, horrekin... Garantzizena hemen goxu egoti da. Bai. Eta hau, ikusten duzuen moduan, pixkat gehiago itxatzi iten da, arrautzana baino. Eta hau, entzalatxo batekin, holan, gainetik, errukula ostotxo batzukin, tomate txerri batzukin, eta hori, maionesa apurtxo batekin, nik ustot, afari ederra, gaurko. Bai, maionesa kenduta oso ondo geratuko zala, maionesa ez du, zetan inbar. Lehen esaten zuena, arrautzarekin kutsatuta badao, arrautza hori kutsatuta badao, arresto hauek garbitu inbar dira beti. Ze jenteak honekin buelta ematen dio berriz, eta orduan, naiz eta hori zuk kozinatu baduzu, 75 gradu baino gehiago, zuk buelta ematean alde honekin, zikina dagoen alde honekin, hor itxasten diozu, hoxe, salmonelosis guztia. Orduan. Hau, presta, boiurra apurtxo batekin, boiurra veganua da. A ver, Alex. Garri bezala. Tamborra, letxe, eske zarete liante batzuk, Bueno, honei forma eman da berriz da. Hor bai. Gaur ez da gure eguna. Eguna ze atzo gau guztien saiatzen, Patrizia. Bueno, hau guretako. Probatzeko. Bai. Ez. Bueno. Ez, errazio oso hundia zanez txikia berakutzi nahi izan dut. Hemen daukazue, arrautzarik gabeko patata tortilla. Veganoentzako, egokia eta arrautza jan ezin dutenentzako.
pixo bat hartukot. Krematxua da, Bai. Zaporean pixkana haritzen da, Patri. Ez da berdina, azkenean, behira nola indu. Baina, bueno. Baina, arrautzik espazu jaten? Zer? Dotore. Ematen du, ez? Bai, benetan baiet. Zuek geratu honekin, goxua da hola. Hau, aztu. Baina bihar, etorri txorien mesedez. Agur. Agur. Ostra.